Albistea eman zigutenean, hoi da hoi gorputz txarra, buruz bera gelditu nintzen. Eta egia esan, oaindik hola nabil, ea buelta emate joten honei. Lagunduko aldia zue egoera honei buelta ematen. Bai! Eskerrik asko, bigote, eskerrik asko. Bueno, atiak izte janean beste batzuk irikitzen dira, ezta? Hori zatu. Triste zaudete, posi zaudete... A ber, erdizpurdi... Gazi gozua, ez da? Gazi gozua. Bai. Bueno, urte oparu eukiko dugu, ez da? Deixente kontzertu eukiko ditugu, eta bintzat ondo pasako dugu, ez da? Hori seguru. Bai, hortan saiatuko gara, bintzat, ez? Osa, gure partetik denen nungo. Bikain, eta pentsatze proiektu berrik eukiko dituzuela esku hartien, ez da? Bai. Bai, a ber, azkenian bizitza holanda, ez? Gauza batzu datuz, beste batzu bagoiaz. Eta zuen musikero utzak zarte, eta jarraituko zuen musika egiten, ez da? Bai, mesede. Bueno, lagunak, adi, ingo deuna da, aragila bilduta, entxalada bat, tximitxurria, taldi berian, ondo pasa, ez alda ora. Hori da. Adi, lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta haupa Josune, eta haupa Peru, hementxe untza taldeko kietako bi, ez da? Zeatik antzen bazeate, 6 bat bazeate bertan, ez da? 6 holtza gainean. 6 holtza gainean, eta gero lanian, beste. Ados. Bueno, azteko eta behin, ingo deuna da ondo pasa, pixka eta bestuko aldeu. Bueno, vale. Bueno, ondo pasa seguru, gehokuak, eta zukaldatu ere bai. Eta ingo deuna da, xerra batzuk beteta, zain zuri eta gaztakin, eta urdai azpikokin, eta gero tximitxurri bat, eta entxalada lagungarri bezala. Jaten zegoen moldatzen zate? Ondo. Zailo pikaina dator, adi lagunak. Bueno, pausuz esango izuen nola ibiliko gehan. Hementxe askau lau xerra. Eta lau xerra horiek ingo dituguna da, beteko ditugu esan deun bezala, bai, urdai azpikoakin, baita gari zainzurikin, gaztan krema, eta ingo deuna da bildu, eta gero sartaian erre. Baina, gari zainzurik lehen da bizi salteatu ingo ditugu xamurrak topatzeko barruan, bale? Gero ingo deuna da, betu hemen dakau muina, ezur muina, eta hori ingo deuna da platerian lagungarri bezala jarri. Ingo deuna da sartagian hemendikan markatu, buelta eman, tapa jarri, gatza gota eta piperra utza, eta utziko dugu bukatzen bertan. Eta gero platerian holaxie jarriko dugu, hola goiera batekin bertatik jateko. Jan aldezu esekula hau. Ez? Ona, gaur probatuko zuen. Ona, zeatikan oso gauza eharra da. Esango benun salda bat konzentratuta bezala eta hor bokaito bada eharra. Gelatina gustatzen zaizue? Bueno, bai. Gomino labelimbadia bai, bestela iguala ez, ezta? Bueno, eta gero ingo deu, baita ere xerra hori sartaian pasatzen ditugunean, ja lotu ingo ditugu hemen sokatxo batzukin esaskatzeko, eunekin ingo deuna da, laberatuko deu piperra eta baratzuria, ateatzen deunean ingo deu zuritu, pepitak atea, baratzuria herriare bai atea, eta gero martorria eta limoia eta gatza eta olio virginakin, birrinduko deu eta tximitxurri bat ingo deu. Eta tximitxurri hori ingo deu, sartaian xerraiten nahi danean, ja bukaeraldian pixkat emango jo gainetik mola, sustantzi pixkat hartzeko, bale? Eta gero, bain nola, daiko sustantziakan, entxaladatxo bat lagungarri bezala. Entxalada simple, belarrak, tomatia, eta tipulina moztuta, eta aurrea. Ados? Bueno, martxan jartzeko, beitu. Ningo etena da, hau esek laberatu, bale? Beitu, zuingo zuen martorri hauei, geho birrintzeko garaian, txortenak ez ditugu erabiliko, orduan ostok ateako dituzu, bale? Ni uste erdiakin nahiko izango gala. Eta zuetako bat, jungoa entxaladan tipulina mozten eta tomatere bai martxan jartzen, bale? Venga. Hoi zuen kontu, eta ni esan tenten bezala, jarriko ditut, bai, baratzurik eta piperrak laberatzen. Bueno, labian erretzen. Bueno, zuen kantak dioen bezala, buruz bera gehatuko algea guain, zuen jarraitzele guztioko, ze gertatuko hemen. Bueno, haingoz gira bat dakau, agur gira dakagu prestatuta.
topengo gara, alik eta herri gehien eta plaza gehien eta juten saiatuko geana, eta bueno, amaiera polit bat nahi diogu eman honei baita. Noiz amaituko da, gira, ze urte guztia iraungo du, edo noiz noa izango da? Bai, 2024ko otsaiak 3an, ezta? Bai, zenbat kontzertu itxi dituzu, zenbat holtzetan ibiliko zeate? Bai jungo zeate lehen bezala Ameriketaino eta olakoak edo? Bak, hau viajen bat pentsauta, bai. Bai, printzipio zaurten udaran bat ez Euskal Herrian ibiliko ga. Nahiz ta jungo gan, kanpoa, baino, nahi deu pixkat txekoekin amaitu hau, eta gero otsaiak 3an, 2024koan, Miribilan kontzertu erraldoi bat eman, ospatuen lanok batea, eta bueno, aber betetzen den. Benetan urte berezia izango zuentzako, ez da? Bai, beti bereziako lako aldaketak, ez? Baina, bueno, intentzioa da eskertzia bebai, gurekin lan indauen jente da nahi eta publiko guztia, eta azkenean amaierako kontzertu hori ospakizun bat izatea, ez? Egia esan, ze urte gutxian, ze arrakasta lortu dezuen, nola indezuin, eta aldapa ongolan kanta hori torri zanen, zenek ez du entzun zuen abesti hori. Trikitila eta musika eta nabarruan sartuta, eta ze bisiposa eman dezuen, ez da? Bai. Gurire egisa da pixkaten, 20 urte genitunean harrapatu zigula aldapan goran asunto erredadak, eta karo, 20 urteko txabalillo, pixkat, harrapatu zigun de sopeton, esateko bezala. Zer da hau, ez da? Bai, eta gia, oso ondo eramaten jakin degula, bai seirok eta bai balantalde osoak, eta horregaitik gauden lekuan orain, hain ondo, eta pixkat ospatzen amaiera hau, eta gero datorrena, etorriko da. Bai. Etorriko da, seguru eta zoze txukuna, zera ikustea finak zatela, talangileak eta buruela herri dabilena, gauzak ateatzen dira, ez da? Bai. Vale. Eta bueno, nola hasi izan adibidez untza taldea? Bakit kale giruan hasi izala, eta zehola izan zala ez bilatutako zerbait, ez da? Sortu bezala intzala, ez da? Bai, justo, nik lehen trikitixa txapelketetan ibiltzen nintzen, eta ja ikusi nun, eneola hain ilusionatuta txapelketekin, eta ibanun ja karreran hasitan egon ja Bilbon, banun gogoa sortzeko talde bat, eta justo klaseko batekin usuekin trikipote ban nebien, eta... Trikipote bat, zer da, kontatu da nena, zer da trikipote bat. Bilboko kalietan, zerbezan tartean musika pixka jatzen. Eta hortxe ezagutu nituen taldekideak, eta esan nien, animatzen zeate, izan du zerbait, ensaiatzen hasten gara... Eta hola izan zan, bizkate... Bai. Ze urtetan egiten, noiz izan zan hau? 2014. 2014an. Osa, 10 urte ingo ditugu, talde moduan 10 urte ingo ditugu horren urtean, bai. Eta bai, hola, hasi izan dana, txikitik eta lagun arteko proiektutxo baten moduan, eta ondo esan duzu moduan, momentu oso gutxian... hori, aldapan gora fenomeno gertatu zen. Aldapan gora, baina aldapan beran da frenoi bagabe. Totalmente. Baina ikusi barik moduan, ez? Osea, begietan, begitza eta pautokiko berintxu moduan, ez gauen ezagutzen mundu honen zer. Oso gaztetxo zinaten, ez da, eta etorri zan. Eta momentu horietan, zen izan zian momentu politenak, derrepente azte zaten, musikak ateatzen dira, arrakastak etortzen dira, zer zirraraz, hain gazte izan da, ia izan aurra, ez da? Nik akordatzen naiz, justa aldapan gora atea zala, eta lehenengo kontzertu handia izan zala 40 minuturrok, eta zan inoiz holtzan, 100 pertsonan aurrian jo gabe geunde. Eta kontzertu hori zan milaka lagunen aurrian, eta... Zer txitxareo, ze gortu balde. Ez zinen konstiente, eta atera ginean, eta, ondo pasa genuen, baina pixkat gaina hartu zigun bere garaian, eta... A ber, azkenien prestatutako ezerreztanean bebai, gauzak datozen moduan hartu beharri, ez? Guztat hori guria bai izan zala apur bat, gertatzen ziren momentuan hori ikasi, eta gainera apur bat gauza asko derrigortuta ikasi behar izan genitxun, ez? Presaka, hori da, derrigortuta. Eta honetan nahi buelta emateko, ez dakit, egon guzenten, ez dakit, managerrak, o laguntzaileak, o zein juntatu zen hau dan aurrea iteko? Managerrak asera-aseratik lagundu zigun, gero baitare teknikoa, soinu teknikariak, gero baita road managerrak gurekin jiran etortzen dianak, hainbeste okitu gure albuan, da eskerrak beraiei,
pixkat eraman gaituztela baita bideo honetik edo, bueno, bidetik eraman gaituzte, gero... Una otxarra ikusiko dugu biara minen, Ona baino... Bai, hori hola, kontzertuetan gertatzen dena da, ikusten duguna bakarrik ez, musikak dauen momentu horretan dauzen pertsonak direla, ez, ikusten dituguna, baina atzian dagoela lantalde izugarri bat, lanian eta eurabarik ezingo ginela gauden lekura heldu, eta... Eta zen pentsatzen zu hasieran, Bilboko kaletan joke hori, esatezuna holtza handi batea, milaka pertsona aspin, eta gaina urtiak aurrea, kontzertuak aurrea, eta gero eta gehiago, diska berrik, historia, hau izan da, ibilbideo edo zein musikari nahiko zuna, ez da? Bai, egia ni bentsat sentitzen naizela oso sortekoen bidea edukitzeak, baina baitare, eta asko hitzen dugu azken bola hontaz, harrapatu zigun hain gazte, zurrunbilon edanak 20 urtekin harrapatu zigun, gaudela, orain momentu honetan pixkat nekatuta geundela, irutu zitzaigun oso momentu hona pixkat esateko, bueno, gelditu egingo geha, orain, azkenean 20 urtetikan 7 urte egon gera tope diskoa jira, gelditu gabe, eta bakoitzak ere genuen pixkat deskantzatzeko beharra, bai, pixkat deskonektatzeko untzatik baita ere, bakoitzak bere... Igual urtean bukaeran aldatuko zue iritzia. Beste urte bete, hola, beste urte bete jiran. Ez dut ustez, oso argi dauko taldekide danok, berdinean gazela, bide berdinean gazela, gainera hori eskertzeko dabe, bai? Ez danok Ez da izan triotxate borrokatuta. Igual artez basate borrokatu urte hontan ez, berintzat. Borrokatu geha, baina... Hombre, hori bikote bat desela da. Hori harreman guztietan gertatzen da moduan, baina ez. Ez, eta gainera oso bideo bastante politxa zido eta politx fango dalakoan. Seguro bai. Artistak zeate eta artistak beti... Bai. Gauza, artistan egiten. Bueno, hemen, lehendabiziko urratza, entxaladantzako hori prestatu deu. Peru, jarrizak hori hemen, gehoia entxaladan gainean jartzeko. Venga. Hau txikitu gertatzen. Zuk hori ez txikitu zeatik, gero ingo deu, bai piperrakin eta bai baratzuiakin birrindu ingo deu. Nahi nuna da, adarrakatea bertatikan. Zuke txikitutako hemen txeutzi, vale? Eta ningoetena daure bai, hori ateatzeko atera dut. Baina, bueno, beste platertxo bat hartuko dut. Eta zainzurik bai ateako ditut kanpoa. Jo igual txortena pixkak enduko jot, xamurra bakarrik usteko plateran gainean. Bueno, hau aterako dugu mendikan, eta hau bideratu egunez, jungo geha Iturrenea jatetxea, kanpesura, eta indigue, basurdia. Ikusiko zuen gauza, guazen bertara. Kaixo Joseba, izeti naiz, kanpesun gaude, Arabako mendialdean eta Iturrenea jatetxea aurkestera gatoz. Ni proiektu honekin orain dela 7 urte hasi nintzen, baina jatetxea aldez aurretik existitzen zen, 30 bat urte edukiko ditu. Eta familia batek eramaten zuen, nire nagusia jubilatu zen, eta hemen gelditu ginen bera ordezkatzen. Iturrienea izena dator, hemen plazan gaudelako, eta plazako irudia Iturria da, behan badaukagu kainero bat irudi horrekin, orduan hor sortatu zen Iturrienea etxea izena jartzea jatetxeari. Bazkaltzeko eguneko menua daukagu, beste batzutan ere egurrezko labea daukagunez, arkumea erreta eskaintzen dugu, eta gauetarako pikoteo karta bat daukagu, egurrezko labean ere egindako pizzakin, etxeko pizzak dira. Leku guztietako bezeroak ditugu, kanpotik etortzen direnak, hemendik jendea mendira asko dator, bizikletaz rutak egitera, eskalatzera, beraz toki guztietatik etortzen da. Orain sukaldera pasatuko gara, eta hemen nola izatzeko ohitura asko dagoen, erabaki dugu gaur basurde platertxo bat prestatzea. Hemen behar ditugu osagaiak saltza egiteko, barazkiak eta ardo beltza, eta gero basurde haragia. Porrua, piper berdea, zenorioa, tipula, piper gorria eta berakatza, eta Arabar Errioxako ardo beltza. Lehenengo pausua barazkiak garbitu eta moztu izango zen, eta lapikoan txigortu egingo ditugu. Erakutsi dizueguna jantokia da, bigarren solairuan daukagu, baina beko partean taberna daukagu ere bai,
eta taberna goizeko 8:00-etatik martxan daukagu. Jendea kafea hartzera, gozaltzera, pintxoak ere egiten ditugu, orduan pixkat denetarik eskaintzen dugu. Hemen sukalde tradizionala daukagu, betiko janaria prestatzen dugu, baina toke moderno pixka batekin. Bale, hemen ditugu barazkiak txikituta, berakatza ere bai, dana olioetan botako dugu orain txigortzeko, eta ondoren ardoa botako dugu irakiten jartzeko eta lurruntzen usteko pixka bat. Eiza garaian gaudenez, hemen basurdea eta oreina prestatzea gustatzen zaigu. Normalean gisatuak egiten ditugu biak, boiur beltza ere erabiltzen dugu platerra laguntzeko. Hemen asko kultibatu egiten da boiur beltza eta hemengo jendeari erosten diogu boiur hori. Gehien gustatzen zaidana sukaldean ibiltzea ez da bakarrik egoten naizela eta nire sormena lantzen ere eta sukaldatzea gustatzen zait eta gainera jendeak esaten dizunean gustoko duela, prestatu duzuna eta horrela, edo nori gustatzen zaio hori entzutea ere. Urez estali dugu haragia, gatza eta piper mina ere badauka, beraz orain estali egingo dugu eta gutxi gora bera ordu terdiz edo edukiko dugu zutan urrundu arte. Bueno, Joseba, hemen daukagu gaur prestatu dugun basurde platerra eta nahi duzuenean etorri probatzera hau edo beste edozer, Iturrienea jatetxean, Arabako mendialdean, Kanpezuko herrian. Mila esker! Hau, paiseti, hoi da hoi gauza txukunen desuna, ze xamurra, Ai, ama. Bueno, saiatuko gea hoi ainako egiten, ez da? Hemen txegaude prest, bezarka da hondi bat, eta gu gurea. Nahi zuen arte. Bueno, hemen txe, piperrak, bakizu telebizta magia iteula, eta 5 minutu erreportean, txak, ordu erdigitako piperrak. Bueno, hemen ningo deuna da, behitu, hemen emango izut, basotxo bat, tximitxurriak inaziko zea, bale? Tximitxurri egiteko, hemen nola dakaun, batzu jaia erreta eta xamurra, ningo zuna da, erditik moztu horrela, eta barruko hola apretatu, eta barroa tearakileak, bale? Eta gero, piper bat, ingo zu, tiratxo batzuk utzi, aparte, gio platera eratzeko garaian jartzeko piper ehar batzuk, eta besti ingo zu zuritu eta barroa bota. Gio, mastorria botako zu, limoian zukua erdila, gatza, olioa eta birrindu. Hoi zure kontu. Eta hik Peru, ingo ekenadek, letxua horiek pixkat txukundu. Gero utxiko izuta hori bai, guzuk adiniko bat ingo zu, entxalada man. Justo letxua jaten ez dago pertsona. Bueno, hemen txe ikustitu nola dauden, azpiko sustraitxau kenduko hiek, eta ingo ekena deko las txukun jale, bale? Lan erresa, bale? Alergia ez dakak, ez da? Bale, oso ondo. Ekin, eta nik jungo nahi ziten, ja biribiltzen gure xerra betetakuak, bale? Bueno, eta bikote, urte hauetan, diska desente ateituzu 3, ez da, usten dut? Bai. Eta laugarrengo diska bat etorriko, azkenengo bira honekin da... zuzenekoakin da, hola? Ba, ez dut uste egia esan, ze nahiko lanpetuta ibiliko gara ikustet kontzertuz kontzertu eta ez daula denbora ikukiko... Baten bat, bialduko dugu mengo baten bat gratzea eta hola, Ez dut uste burua hortan ukiko. Eta azkenengo kontzertua, miribilan izango da, eta? Horrego, zoze berezia topatuko dugu, gauza asko, ez da? Hombre, a ber... Osa, guztiz. Intentzinua hori ez, disfrutatzea da, ondo pasatzea eta eskertzia be bai publikoa eta bai gurekin bide lagun izan da jentia. Orduan, bai edo bai, zerbait garrantzitsu izan behar da eta espeziala. Bai saiatuko garena da, gurekin kolaboratu dauen jentia ekartzia, lagunekin amaitzia apur bat bide hau, eta hori, ezin dugu gehiago esan, baina... seguramente... Beta jumbiar da. Eta jartzeko sarrerek. Eta adibidez, azkenengo urte ontako biran, bai abesti berri bat topatuko dugu? O azkenengo urtetako abestiak botako dituzue, edo... Hori ezin dugu, esan zeguke. Ez dakigulako. Ez dakigulako gukere. Piskate, sobre la marcha guaz, eta hori, berben pixkata. Bai, ondo, gauzak utzi berdiak txintxilika pixka.
zarete Hori da, bai, ja. ondo Bai, da. baina guk ez dakigulako bai, eta proba nahi Osea, dugulako bai, bidea... ez da benetan aigerara jaipa sortzen, Ez Ez dakigu. dakigu, benetan, eta nahi du disfruta bapurua bidea datorrena, eta Hori da. bide honek eskaintzen duzkuna bai, ez? Zeuna. Eta hemendik bakarrik ibiliko zate, o zei deia da kasue? Hemen ibiliko gea, Euskal Herrian kontzertu desente Hori, emango bai. eta baitare Katalunia, Galizia, bai, hemen ibiliko gera desente, baino nik uste, ez dakit hainek aldeun ezan, baino kanpoan badakagu kontzertu bat nahiko urruti eta... Bai, eta hori, zorionez urte guzti honetan, kanpora joateko aukera pila bat eukido, eta beste behin, eta zen nola ez, azken gira honetan be, badauko. Paseo zein behar. Bai, gustatzen zaigu. Nola dia bira horiek, nola dia eguz horiek, venga, goazen Amerik eta, venga, hartu katxarro guztik, ekipua, bestia, nola antolatzen dira historio horiek? Bueno, antolatu managerrek egite dituzte eta eskerrak ze, bestela ez gina moldauko. Bestela lau bizita behar dituzu, ezta? Baina, gero egia pila gustatzen egula kanpoa jutia, ze kuadrilla bat bezala geha, orduan, bueno, lana da, baina azken finean, kuadrian viajatzea bestela baita. Eta, bueno, anekdota pila bat kanpoa. Kontau zerbait, doixen nahi nun jakin da. Kontau zerbait, a ver. Segaperu. Zu zara. Ja, ezak. Une, mojate, Ez, a ver, ez dakit, anekdota pila bat, eta gu bai bastante xelebria garelako, ez? Baina gisa da, goia zen leku bakoitzean badauko zerbait, gogoratzeko eta hori be politxa da, ez? Goia zen leku bakoitza anegotea, eta ez batekin, anekdota mila anegotakin, Tokiora joan ginean, hori, metruan, ez errez ulertzia, eta jentiek galdetu behar izana, eta eurako baino ingles gutxia, jakitxia, behitu guk ez dakigu, nik behintzat, Han inglesa emateu dominatu dizula, ni hori indonesian goztatu zete, how are you, eta behaiek zuela eta ulertu itezak, Inglaterra jonta, ez ditu ulertu. Bai, ez, baina, bueno, badauko gorra anekdota pila bat, ez, oin, ez txatu nahi. Bai, eta, bueno, baitare hori anekdota, zakit, Kuba junginean ere, ja sentsazioak, ez? Oroitzapen horiek nola geratzen zaizkio guri taldean baita, eta asko gustatzen zaigu viajatzea, eta bueno, oraindik ere jarraituko dugu, igual untzan ez, baina untzatik kanpo jarraituko. Bai. Hori ezin da alde batera. Gauza honak ez utziztia, txarra bakarrik etortzen dira eta. Ondo. Bueno, ni listo abil, hori hemen organikoa bota, haure ja uretan garbituta zeon. Beitu, jungo zea, aliñotxo batiten, ingo zue batek limoi erdia erabiliko eta bestiak beste erdila. Orduan, hau erditi moztu, egun moztukoek, bota txorrota bat bertara, botako zu gatza, eta gero, sardezka bat emango izut, eta jungo zea, olioa pixka botaten, pixka botaten, ligatu inbiar dezu. Ligatzen hona da, ez? Ez pentsa. Bueno, ikasi zagoi, Ai, ama. Zeba estartzen zaitu hemen, pare hona alda. Bueno, temporada azka. Dano bezala ni uste, ezta? Ekatzi lama. Bueno, baiko amartxan. Ai, ama, bueno. Zu bai, zu abea da. Zune bai. Zu behai pasa ordu. Kasi biko bapur. Ai, ama. Bueno, bagoa zemen txerrek etxarraka, Eta bira hoie guztitan edo hemen bertan, zein izan da kontzertu ikola bereziena, gehien, bueno, lehen bestat eta aurrenengo hoiek ja latzak izango ziala, baina gero ez dakit urtiak aurrea bezala. Nei hola, lehen etorri zaiten hauain, ben junginan Teruelean, akordatzen naiz gainak, furgonetan goazen, ez, eta, behituko doa berze herri dan, ze, izenez ez genuen ezagutzen, etzan ezaguna, eta Wikipedia megiratu genuen herrian izena, eta jartzezun 30 biztanle. 30 biztanle, historias abokados grabatzea guntzinak edo... Eta esamen, bueno, pues... Ambientazo! Ambientazo, agertze pasatzen dan. Petit komite, no? Total. Eta iritsi ginen, eta zan festival bat kontra la despoblación, eta bueno, zean Teruel osoa hor. Eta ambientazo. Bai, izan zen sorpresa apur bat, ez? Hori, baina... Eta, bueno, gero kontzertuak esan, ondo juntzala, anekdota batzuk ere adazka gorkuak. Venga, konta. Oie, gustatzen. Kurioso izan zen, ze gure Gartxi teknikari, bueno, orduan teknikari berria zen, teknikariaren lehengo kontzertua zen,
Eta lehenengo kontzertua beti da apur bat, ez? Toma de kontakto eta danontzako lehenengo gauzak beti die. Bueno, tokaukakon maia poste baten atzian egotia, ez? Bai, Maia teknikoen maia orduan pokerra bukatu zuen, ose. kontzertu osoa postiakin aurrian, ez? Eta burua okerra. Bai da... Txaskarrillo, ondo. Se pentsako esan momentu horretan, ez? Un jode untza, porta azten gara, Hau nera bat abiarde? Bai, hoi da, beitu, hau egin goitu geho platerian ondun lagungarri bezala jartzeko. Pipertxoiek. Horze botaek. Olitxua. Vale, gatza bota aldezu. Ez, baina jazta edo geixo botako. Botako zen jungo ez, pixka. Bai, geixo. Gatza botako zio bildurri gabe, txak, galinatzeko. Eta hoen ningo eken adek, oidek. Hoi botatzen jungo aiz, ibota txortia bat, eta eman egurra. Eta ikutetu genian burbuila hori jute indiala, berriro bota. Vale, eta zuk, berdin, horrea bota hoxe, aragiak, guen pizkata txukundu, eta ingo deuna da, sartu barruan, gatza eta olioa eta limoia ere bai, bale? Bale, hemen txe ikusi zuen, numeak aten hemen ezur muina martxan. Nahi nulen da bizi, alde hontatik markatu. Beitu, esan dizutena hemen ja kostra txiki bat intzaio. Eta hoen ingo dioguna da, buelta eman, gatza, piper beltza bota, eta tapatu, eta 20 minutu utzi hor zukaldatzen lasai. Ordu, hemen bani joagoen piperra botako jo pixkat. Bale? Kusiko zo, ni amorratuan nahi zonekine. Beti salda iten deunian etxian oso-osola, beti puzketa hartu, hogi gainen jarri, gazta potolo eta da, bokau bat, baina, jarra. Ez dauko probauta, eta ni kuriosi da eukido, beti ikusitxata bai, baina. Horrela xe, eta esan den bezala, tapa jarriko jau, zua pixka makaldu, eta bertan utziko deu, ezurraldetikan, lasai indadila. Bueno, eta zuen kanta infamatu egin hori aldapan gora igual aspertutan gozate olako galderak aldapan gora eta aldapan bera. Zein okurritu zitzaion, nola izan zan hau? Hori josunek erantzun da. Ba, bueno, Errudun haundela zea zuen talde horreko gauzak zona, eta? Ba, kontua da, bueno, uxuek eta biok, bueno, biologia ikasi genuen karrera Bilbon. Eta, bueno, ikasle ginean. Eta biologiatik nintzen genituen Euskal Naturatikan travesiak bezala. Ba, azten ginean urtero leku desberdinetan. Ba, urte hortan tokatu zen Jaizkibeldik Debara. Hor nintzen genituen rutak bezala, ba, etapaka oinez guazen, eta gelditzen ginean, da, bueno, pixkat, ba, etapa bakoitzean, ba, biologo bat tortzan, ba, landareak esplikatzea, o animali berezin bat, o... Eta, akordatzen daiz, lehenengo etapan, Jaizkibeldikan, Donostia, ez da orain genuen, eta oso ur gutxi eraman genuen. Eta, geunden ja, neka inda, deshidratauta, eta uixu eri esan, hemen gauxu, azten gara bertxotan, hemen, azten gara puntuka, haber, azkarro pasatzea egun hau. Eta, pixkatola izan aldapan goran, bai, historiaz ez, aldapan gora goazen, eta horraz egin jaia pixkat idea bertxotan, eta gero amaitu zanean trabesia, esan genuen, ba, trabesiako lagundan entzat, ino ditugu kopla batzuk, ba, bertan sortu zian anekdotikin, eta musika bat jarriko jo, eta hola sortu zen aldapan gora. Gero gira da, koplak aldatu genizkiola letra, porque ez zuen sentidoik, eta... A ber, aurrenengoan editu jakin, ze jarrez ezazetan Ez da, anekdota, ba, egarri zuen dela, eta... Hori ez dakit nipez. Naiz akordatzen. Limoia. Eta normalian, zu komposatzen dituzu beti abeste guztiek, edo nola ibiltzen zeate? Bai, bueno, iten deguna da batezte hasierako idea ni konposaltzen dut. Bai. Eta gero taldera, bueno, ensaiatzen degunean, juten naiz taldera, desde bitu, nik hau sortu dut etxean. La que nos has traído, Ze iritzen zaizue hau. Beti balekua, no? Eta asko aldatzen da, iristen danetikan taldea aldaketa asko egoten dira, o ze gertatzen da hor? Ba, batzutan bai. Edo errespetatzen dizue desente? Segun, batzutan asko aldatzen, segun zea bestean, batzutan asko aldatzen da hasierako idea, eta beste batzutan ez da aldatzen dira ezer. Orduan, segun abesti bakoitzak ze eskatzen digun, eta sobre la marcha egiten dugu. Bai, abesti bakoitzak bere xarma dauko, eta batzuk, bai, batzuk. Bueno, ze musu azte, gai aldan ligatzen hori, Zeru. Ez dakipa, Ez.
Mekatxe lamar. Ba, ez dakit, olixo gehiago bota behotzaten, no? Bai, gure botatzen beste pixka. Bai, bota. Diresti jago maionesa bat atia, ahora, venga, bota. Eta ikusten dut ja horren hori askotan, behitu. Demora asko ez da kasuenia, bueno, guk lanen iten deure bai. Bai. Eta etxian iten den bai. Potetan, itxi aldan potian, osagaia sartuta. Eta ere bai montatu itea. Baina gaur nola denbora zirauta gazte bat onduan, ba, eman neurra. Dale. Eta azul tximitxurrik egin muzoa. Nik uste da gauza denako ta izketela. Venga, gatza, eta... Olio txorrota behar bat, bota jozu. Eta ingozuna daia, birringailua sartu eta egurra eman, bale? Bale. Bueno, txotx saliak izango zate, ez da? Bai, pixka bai. Pixka bai, bueno, bagea hiru ordu. Bitartea jungo gea, sagardotegi batea. Gartxategi, sagardotegia, eta nola ez, abertze prestatzen diguen. Seguru zerbait eharra, guazen bertara. Kaixo Joseba eta konpainia, zemo zabete? Hemen gabe gaurkoan, Urumea ibaiaren onduan, Ander Tanere, anai arrebak, Gartxategi sagardotegikoak, eta nahi baldin mazute, etorri gurekin gure etxea ezautzea. 16. mendetikan, kaseria Gartxategi dokumentua ditugu, orduan 500 urte. Eta, bueno, Urumea ibaiaren onduan eotiak ere badaka bere arrazoia, sagardotegia danez, eta izan danez beti, sagardualen, ibaiaren bitartez eramatezalako garraio bide bat zalako. 500 urte eta gero, zenbagarren belaunaldia gen galdu deula ustez ja, baina, bueno, gu hemen jarraitze dugu, Andertanik, elkarrekin, eta hau aurreateatzeko asmoz. Eta gauzak horrela, esan liteke Euskal Herriko sagardotegirik zaharrenetako badala. Gure baserrian izena Gartxategi, Gazillategi hitzetik, bueno, omen dator, eta Urumea ibaiko ura, honeaino itxasua jatzea, Urgazilla. Orduan, hortikan, Gazillategi. Sagardua normalian, iraia inguruan ekoiztea, eta gero, sagardua upeletan sartzen dugu, bueno, muztilua, gero sagardo bihurtuko dana. Eta horratikan, urtarrilean, hemen zaudetetano sagardo probatzen. Gu Gartxategin euskal sagardoa soilik egiten dugu, hau da jatorri deitura, bertako sagarrakin bakarrikan, 100%, eta gure sagaztia, Gipuzkoa guztian daude kokatuta, Tolosaldean, Urola kostan, eta nola ez, etxe alboan. Hemen Gartxategin 100.000 litro inguru ekoizten dira urtero, aurreko urtean sagar gutxi hauen zanez, pikin bat gutxi ekoitzi genuen, baina hor bueltan gabiltza. Eta, bueno, kontatuko dizuet, aurtengo uztan ez da sagar gutxikoa izan den, kalitate honeko sagarra izan deula, grado alkoholiko pikin bat handixiagoa, baina ez diferentzia asko ikan aurreko urteekin. Ni gustatzen zait bakoitzan gain ustia aurtengo sagardoa nola datorren. Hortako dakau txotx denboraldia, osakea animatuta etorri probatzea. Konta iguzue, ze iruditzen zaizuen. Eta guen baldin baduzue, Anderrekin utziko zaituzten, nera naia, eta biak esplikako izue, zenbat sagardo mota ite ditugun hemen, Gartxategin. Gu Gartxategi bezala lau produktu ekoizten diteu, hau izango litzake sagardo natural bat, ekologikoan ekoizia, bai? Eta, bueno, denominaziopian noski beti ere, bai? Gero, pasako gineke Gartxategira eta etxeko sagarrakin edo inguruan ditugun sagaztiakin indako sagardoa. Txasmaiatik 700 metrota daun sagazti batetikan, aukeratutako sagarrakin egindako sagardo natural bat. Eta da besteakin konparatua volumen gehiago duen sagardo bat lasaixo edateko. Eta gero jungo gineake, han izena duen sagarrardo ontara. Hau hartzen dugu berandua datozen sagarrak, azukre askokin, eta aiten dituguna da fermentatu egurrian 6 hilabetez, eta gero urtebetez zeukitzen dugu inoxidablezko upelian ontzen. Eta orduan sortzen dugun produktua kolore doratu badaka, eskantziatu gabe daten dana, eta kopan edango zen sagardo bat. Eta kuriosidade gisa, sagardo honen izena ane dator. Ander eta neren izenetikan, da gure umia izango balitzake bezala sortu genulako. Joz garaiak 16 bat aste irauten ditu gure kasuan, maiatza erdi aldera arte, maiatza bukaera arte.
Pandemia osteko aurrenengo txotxa izan da, nik usten dut jendiak gogo handiakin hartu dula, gogotxu da hola etortzeko, sagardoa probatu, dastatzeko berriro gure menu etiko tipikoa, esango nuke tortilla, bakaio perejitua, txuleta, gazta, intxorrak. Saiatzen geha produktuak hemengoak izatia, bertakoak, denominazio baten enpian baldin badaude hobeto, txuletantzako gatza ainanatikan ekartzen dugu, idea zabal gazta erabiltzen dugu. Bueno, pixka saiatzen geha hemen inguruan edo eskura daukagun guztia bertatik erosten, eta bueno, lortu ezin duguna hemendi, pues bueno, kanpotik ekartzen. Eta gero ja, udako menura saltatuko genuke, eta kasu hontan, txerri kostilla parrillan, txal kostilla parrillan, eta ensalada batzuk eskaintzen ditugu, txotx denboraldiko berdinataz aparte. Nazionalidez berdinak euki ditugu, bueno, atzo adibidez Minnesotatik etorritako bikote bat etorri zan, leku guztitatik egia esan, baina bueno, gehientsunak japonesak dira, hola, atentzio gehiena deitzen dutenak eta interesatuenak. Bueno, Joseba, gu hemen gehatzea, gure bakaio tortilla jaten. Urrena zurekin bakizu, hemen gartzetegi sagartegian. Zure omenez. Hau panerea eta hau pa Ander. Egia esan, zahardoti garaian, zahardoti iraztan aguten, eta como musika ez du nahi entzuten. Zertan zaude hemen, Aia, ze gauza ona, berta jun, laungiruan, txotxe harbatzukin. Baina lasai ibili jarda, ondo pasa, baina ez pasa. Txotxakin batzutan, Peligrosua. Bueno, eskerrik asko, eta goxatzen jarraitu. Bueno, gu gurean, beitu hemen, beitu nola di joan hau, Bitu hemen ze marmelada dakan, Hau da, aragi marmelada. Ikusiko zu ze bokau fina. Hau ja, ingo ezua, batian jarri, eta hemen utziko deu, geho platera eratzeko garaian epela eoteko. Baina hori dia inda dakau. Vale, jarraitu bihar deuna da. Beitu, entxala daiteko ere, osaiak listo azkau. Ingo deuna da, geho entxaladan esan duen bezala, piperroi lagungarri jarriko eskio, batzuk jau ingo deu pika inda, bale? Hola botako jo piperrai, eta geho gainean jarriko deu. Hau pika iteko nola ingo zu. Zuritu, nire iten detena da, geho, beitu, labanan jarri horrela, zanpatu, eta behin papila bezala ite, eta geho ja txikitzen juten ez. Nahizun bezala in, hori nire trukua da. Vale? Bueno, eta hemen, Peru, ikuna illa, txerriki txarraka, entxalada jartzen. Jarritzak, hemen digonea okupatu bilardeko, bale? Ordu, jarrizak tomate azpin, gio letxua jarrikoek, tipulina gainean, honei beste meneo bat emango zuen, baina hori botako jau ja, platera eratzeko gara, ja bukaututa sekatenian xerrak eta hori guzti, bale? Bale, primeran. Venga, hoi zuen kontu, eta hemen, tximitxurria, errein dezuena, Buah, hau eozertako, saltxitxa harbatik jartzeko ere bai, Bueno, eta hemen inberetena da, xerra markatzen jun. Bueno, eta ni pentsatzen den, leheno esan deun bezala hasieran, ate batzuk izteianian beste batzuk irikitze jaundio hauak, eskuartian zeo zeukiko zue, 2008 ez zeate zuek etxien esita gehatuko, Ez. Hoi seguru. Ez. Bueno, nik adibidez, untzan milenian baita, nabilenian baita. Zubeti zure trikitisa munduan da ibilizia, ez da? Nik pixkat sentitzen nun baita biharra trikitisa, beste esparru batea emateko, egia beti sortzen abiela, eta justo nahi izan nun pixkat teknoakin ahaztu trikitisa, eta zune sortu zanola. Piskat... Xune ikusten dugu holtza gainetan, ikusi izan deun? Ez. Itxoin behar da urte beto? Itxoin behar da, oaindikan... Sortzen abil, piskat nire airea, izan zuen proiektu baten nire barruko sorkuntza hori ateatzeko, musika iten jarraitu letelako esparru diferentetan, eta... Eta adibes, tekno hori dana, hori zuk sartzen dituzu tekno musika, trikitisa sartzen diozua, bota dana zukiten dezu? Ez, dana ez. Nik ideak eukitzaitu buruan, eta adibes, trikitisakin badakit nola ejekutau idea horiek, baina teknoakin ez hainbeste, orduan produktorekin kontaktatzen dut, eta produktore desberdinekin egitet lana, eta produzitzen laguntzen dut, baina bazkenean baliabideak beraiek jartzen dituzte. Horiek zen mareatzei zuen, hauek baino gehiago untza taldean, edo gutxio, lagungarri agotia, edo... Igual ni naiz mareatzei dutena danak, Vale. Ondo. Eta ahi, Peru zozia baldakak eskuartian, otzerrekin abilo gantxe. Ez, ni egisa da beti, ziren garela geldirik egon eta beti biligarela gauzatxuak itxen, ez? Baina nik ikasten nabil, goi mailako konserbatorioa nabil bateria ikasten, eta nik uste bastante daukatela oin hortan zentratzeko, eta ez beste
gauza hola. Osa, ikasketak egiten da bukatzen nahi, zo hazin berra izuain. Hain bigarren maian. Ekuadorrera heltzen gabiz eta... Eta horrei heldu berdio buru bera. Horrei heldu bai, beti gaz zabalik datorren gauzetarako, adibidez ibili gara, musika, dokumental baterako musika egiten, eta bueno, beti gabitz, geldirik ez gaz, beti gabitz proiektutxoetan sartuta, baina bueno, olako hemen esan proiektu importanterik edo prinsipio ez daukagu esku batean. Zeo zeukiko, igual iretzako ez teki importantea gutzako, bai, gutzako. Bueno, bai, ez, niretzako, bai, eski. Bai. Ondo, orduan ikasket, eta beste, eta taldeko beste kideak, bai, bakizu nundik noa ibiliko dian, edo zozeaka esku hartian, edo norbeak bere... A ber, gauza da, hori, ez, esan duguna, hasieratik bizitza asko aldatu jakula, eta hori ja, bakoitza bere lanetan da, bere bizitza beste modu batera eraikitzen dabil, eta hori, gaz danok, batzuk musika munduan badabitz beste proiekturen baten, beste batzuk, hori, lanian eta hortara dedikatu nahian, laneko proiektu desberdinak azten be bai, eta bueno, bai, hortan. Baina ez zaten musika egiten geldiuko, hori, ona da. Bueno, hemen txe, ikusten zuen, detela, xerrai alde batetik eman diot, eta ja behin, marka dakanian, orduan emango dut tximitxurria, zeratik, zeilatu baino lehenuo, tximitxurria ematen baino, gero egozita bezala geditzea pixat. Orduan, onda, aurren nabiziko marka eman, eta guan ja behitu zetro instantza ingo dugu. Ea rein digo orkoan egon. Bueno, eta hortik biretan ibiltzen zatean, jaki aldetik, zen mul moldatzen zate jateko? Niria pixka nahizela zota kabaia irrei. Vale. Baina egia baita ere, kuntzakin asko ikasietela, ze azkenean... Eta garaian zaudelako, bai, egia esan... Bai. Ni 30 urte ina arte, ardua eta... Hau raro, olako zaporek eta silazok eta historik... Ez da, ni uste dogoi urtekin guan dikan, zea, goxokik eta olako gauza guztai zaizkigula. Eta gero ja... Kalimotxoak inazte zea, eta ja goraka, eta ja zapore berrik ikusten. Eta gero normala dala, etxeko janari onera oitxuta, gero kanpora urten talako zapore fortia, zertalako. Asko ikasten da, bai. Bueno, guain hemen, beste huelta eman, da beste aldetik emango jote bai. Hor piperra nahazu, lasai, entxalada ganian jarri baitale. Holan edo moztu ingo dit. Ja tiretan daude, orduan tiratxua jarri organian horrela. Bai, eskua garbi bali mezi, eskuak intzak, lasai asko. Ja, hartu badut. Vale, hau bueltan manziot, beste ikutu bat emane bai. Eta, bueno, etorkizu nahi, ze eskatzen diozue etorkizu nahi? Joder, ostras. Epa. Galdera potentia, ez? Imaginatzeo talde moduan, ez da? Bai, osasuna seguru pentsatzen dut, vale. Baitasuna ere, bai. Baina, musika aldetikan... Talde bezala, gira superpolit bat itia, eta otxaiak, 2008ko otxaiak 3ko Miribillako kontzertu hortan, dana ematea, eta gero arte agur oso polit bat izatea. Gero arte, ondo, aio ondo izan da, gero arte. Eta pixkat hori. Bai, eta gero gu, nik eskatzotena da, bai, gu gure bizitetatik ez desagertzia, ez? Zan nahi dut, familia moduko bat gara, eta, bueno, hori adostu dugu, ja. Baina hori... Jarraituko egula bazkariak. Ez que guk esaten dugu, ez gaitik alezkinan klub gastronomiko... Bibian goia, ez, Elkartu miarko gara, bai. Honei guain emaio, meneo bat, azkenen gua, eta... Oide, honekin, eta gero goiarakin ja, gainetik anbota. Ez dio batako ez, gatza ez ezerrez hor dakazu, gatza olioa dana dakazu. Binagreta guztia prestatuta dakazu. Hemen txeingo deuna da, behitu hau ege, listo azkau. Ze itxura, Eta hau ere bai. Bo, egarra indigo gorkoan bai. Egarra zekau du. Bueno, bani joa, a platera bila, baina hortxe dakau platera. Vale, hori de, bueno, goiarakin bota jo. Ingo jau, ezurra horrela jarriko jau horronduan. Tak, hau gio goiara batekin jaten daola. Hori bai, potente izatea, hau gio ogi gainean jarri. Buah, earra. Bueno. Dana botakotzat? Erdina nahiko, ni ustit erdina nahiko izango gala. Oso, ondo, hauzi. Vale, bireta jute zaten zukaldarien bat ematen dezue, edo ez? Hango janak eta moldatu itezate leku. Bai. Baina leku honeta jute zaten. Asko guztetak gaku. Jatia eta... Egia esan, ze plazerra da. Leheno esan dugu zela, jaki gabe, musikai gabe... Bai. Nekatxiz lan, zingo benun bizita hontan. Bi... Ni uste irugarrena sartuko zaigo lan.
Venga, eta giro. Hola, xedakau, lagunak. Ez tezu ekarri instrumento ikan, ez tezu ekarri historikan. Segiz esan esto, Zukaldea etorri zate, ezta? Konzentratuta, Oso ondo. Bueno, lagunak, behitu hemen ze aragi dakaun, bilduta, garizain zurikin, gazta eta urdai azpikokin, gero ezur bat hor goxatzeko, eta entxalada bat, lagungarri bezala. Gu jango ja entxalada, zen. Bueno, jarraitu, goxatu arazten da noi, urte oparoa izan da dila, eta etorriko ja gauza asko. Gazta eta fuerte gaude guen dikanda. Bueno, aio lagunak.